Badira galdera batzuk pertsona askorentzat inoiz erantzun beharrekoak izan ez direnak. Pertsona horien bizitzak ondo egokitzen direlako normala esaten diogun patroiaren barruan. Nortzara benetan? Nork erakartzen zaitu? Hori da zure maitatzeko modua? Galdera horiek egunerokoaren parte dira normala den horrekin bat ez datozenentzat. Norbere genero identitatea, sexualitatea edo besterik gabe norbere bizimodua azaltzea, ez da egunero gustura egiten den zerbait. Inork eluke etengabe justifikatu behar norden edo nola sentitzen den. Eta inork eluke gauta egun bere kolektiboaren bozeramaile izan behar. Denok dugu naturaltasunez bizitzeko eskubidea, azalpenik gabe. Gizarte plural batean bakoitzak nahi duen pertsona izateko tokia aurkitzen duelako. EITB transformazioa.